Kaixo, kolaborategien atal bat transferentzia da. Transferentzia osatzen dugunok, hainbat arlo jorratzen ditugu. Barne formakuntza, gure fakultateko ikasle naiz beste pertsonala formatzen dugu gai digitaletan. Kanpo formazioa, ikastetxeei aholkularitza zerbitzua ematen diogu hezkuntza berrikuntza zentrotik eta kasu honetan kolaborategitik. Eta ikastetxeekin proiektuak aurrera ematen ditugu biontzako aberasgarria delako, biontzat ikasteko leku erdigune delako eta honekin batera ikerketa sustatzen dugulako.